uneko adizkideak. Eneko nauzue eta nire lankideekin batera kazetaguneko lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinen inguruan hizketan gatoz zuzenean gure YouTubeko Kazetagune kanalean. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak bertan YouTubeko Kazetaguneatik kanalean entzungai eta ikusgai dauzkazuela. Eskerrik asko Kazetagunea osotzen dugun lantalde guztiaren partetik eta espero dut horrela. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokienez. Izan ere, gaurkoan adimen artifizialaren alde ilunari buruz hitz egingo dugu. Hau da, adimen artifizialaren erronka etiko eta sozialak. Hoize da, gure gaurko mendean, hau da, adimen artifiziala da gure gaur eguneko iraultza teknologiko nabarmenena. Hau da, laguntzaile virtualak, bakarrik ibiltzen diren ibilgailuak, gaixotasunak diagnostikatzen dituzten makinak. Hau da, gaur egun adimen artifizialak gure eguneka asko dauzka, gauza honak eta gauza txarrak, eta gauza da gaurkoan alde ilunari buruz hitz egingo dugula. Hala ere gogoratu, pixkat kontekstualizatzeko adimen artifiziala, inteligentzia artifizial edo artificial intelligence. Hau da, informatikaren adarra da hain dagokiona. Giza sistemak edo makinak, hau da, giza adimena bai, baina geuk egin beharrean makina batek egiten du lana. Arrazonamendua, ikaskuntza eta ezagutza erabiliko ditu zertarako arazoa konpontzeko. Eta guzti horren atzean zer dago? Algoritmo dalakoa. Hau da, datuak prozesatuko dituen algoritmoa. Makinak ikasi eta makinak erabaki. Eta guzti horren atzean machine learning dalakoa, hau da, ikaskuntza automatikoa. Beraz, guzti hori da, hau da, adimen artifizialaren atzean dauden kontzeptuak. Eta horrez gain, osagaiak, funtzionamendua, hau da, ikaskuntza automatikoa. Makinak edo sistemak datu kopuru handietatik ikasi egingo du. Datu kopuru horiek bereganatu eta prozesatu egingo ditu. Azken finean, makinak zer egingo dau? Arazoa aztertu eta gero, base datuetara jo, datuak prozesatu, abiadura izugarrian datuak prozesatu, identifikatu, eta hori egin eta gero, zeuri edo niri erantzun bat emango digu arazoa konpondu ahal izateko. Ezaugarria autonomia, hau da, makinak modu autonomia jokatuko du, eta nondik ikasiko du? Esperientziatik. Beraz, hortxe osagaiak eta funtzionamendu orokorra, hau da, IAren funtzionamendu orokorra. Horrez gain, guzti honen atzean zer dago? Algoritmo dalakoa. Zer deritzo algoritmoa? Arazo bat konpontzeko edo zeregin bat burutzeko ondo definitutako argibide edo urrats multzoa. Azken finean nik arazo bat konpondu behar badut, pauso batzuk jarraituko ditut. Hoize da algoritmoa, arazo bat konpontzeko urratsak. Programazioan oinarrituta dago eta azken finean ordenagailua gidatuko du edo makina gidatuko du urrats batzuk
jarraituz, hau da, urrats logiko batzuk jarraituz, arazoa konpontzeko edo arazoa ebazteko. Azken finean, hori da algoritmoa, eta iaren atzean zer dauz, algoritmo desberdinak. Ia non erabiltzen da, ia gaur egun askotan baliteke norbaitik izatea. Ez nik ia ez dut erabiltzen. Baskotan naiz eta ez jakin, ia egunero erabiltzen duzue eta erabiltzen dugu. Laguntzaile virtualak, Siri, Gemini, Alexa, gomendio sistemak, itzulpen automatikoak, hau da, itzultzaileak edo bilatzaileak erabiltzen ditugunean, medikuntzaren arloan gaixotasunak diagnostikatzeko, irudi medikoak, X-izpiak, rayos X, garraioa, ibilgailu autonomoak edo GPS sistemak, enpresa askotan automatizazio prozesuak eta domotika edo etxe adimenduak, argia jarri eta pizteko, termostato, etxetresnak, gaur egun ia gauza askoren atzean daukagu naiz eta askotan ez dakigun. Adibide gehiago, telebista adimenduak, hau da, zeuk telebistan eduki pertsonalizatuak ikusi ahal izateko. Nola gomendio sistemak, Netflix, Spotify edo YouTubeen atzean zer dago, ia edo aia. Bankuetxek ere ia ereduak erabiltzen dituzte jarduera susmagarriak antzemateko. Marketing pertsonalizatua, hau da, algoritmoek erabiltzenentzako iragarki eta eskaintzak bidaltzen ditu. Hau da, zeu ezagutu egiten zaitu, ni bai ezagutu egiten nau, eta gauza da algoritmoak zeuri propaganda bat bidaliko dizula eta niri beste bat. Eta adibide gehiago, zereginen automatizazioa, hau da, norbaitek imaginatu zeure konpainia telefonotik deitzen zaituztela eta pertsona bategaz hitz egin beharrean, makina bategaz hitz egiten duzula, bezeroei galderei erantzuteko, telefono deiak transkribatzeko, dokumentuak egiaztatzeko, gauza guzti horien artean gaur egun zer dago, adimen artifiziala. Beraz, badirudi askotan etorkizuna dela, baina ez da etorkizuna, baizik eta oraina. Ia dagoeneko gure artean dago. Baina abantailak asko dira eta bizitza erraztu egingo digu, baina abantailez gain erronkak. Iak oraindik erronkak asko dauzka. Izan ere, gauza da ia modu arduratsuan eta etikoan garatu behar dugula. Eta iaren atzean dauden algoritmoak, hau da, helburu gaiztoetarako erabiltzen direla askotan. Beraz gogoratu, abantailak asko eta asko izango dira, baina erronkei ere arreta jarri behar diegu. Eta gauza da, hurrengo minutuetan adimen artifizialari lotutako erronka etiko eta sozial nagusiei buruz hitz egingo dugula. Beraz gogoratu, abantailak asko dira eta erronkak are gehiago. Beraz, hurrengo minutuetan erronkak etiko eta sozialei buruz hitz egingo dugu. Baina pizkanaka hasteko alborapen algoritmikoa. Eta zeuek zeuen buruari galdetuko diezuei. Zer deritzo alborapen algoritmikoa? Gauza da, adimen artifiziala algoritmoetan eta datuetan oinarritu egiten dela erabakiak edo zereginak burutzeko. Gauza da, algoritmo hauen atzean askotan diskriminazioa nagusia dela. Hau da, adibideak jarriko dizuet. Zeuk, adimen artifizialari zeozer galdetzen diozuenean, adimen artifiziala datuetara joaten da, hau da, base datuetara.
imaginatu datu hauek oker daudela, datu hauek diskriminazioan oinarritzen direla, gauza da ia zeuei, hau da, erantzun bat emango dizuela, baina askotan datuak kutsatuta badaude, zeuek jasoko duzuen erantzuna ere kutsatuta egongo dela. Izan ere, zeuek gogoratu, zeozerri buruz informazioa jaso nahi duzunean, Googleen sartuko zaren, ez? Edozein bilatzailetan, baina zeuek topatzen duzuen informazioa gaizki badago, kutsatuta badago, hortxe dago koska. Beraz, hortxe adibidea, hau da, adimen artifizialak emaitz bidegabeak, diskriminatzaileak edo desaurrekatuak sor ditzake. Zergaitik, datuak partzialak direlako edo datuak faltsuak direlako. Eta imaginatu horiek ondorio latzak izan ditzakela kontratazio prozesuetan, osasunan, hezkuntzan edota justizian. Beraz, gogoratu, ia datu basetan oinarritzen dela eta datu base horiek kutsatuta badaude arazo bat daukagula. Eta horrez gain, imaginatu, iturriak, alborapen algoritmikoen iturriak, hau da, prestakuntza datuak, adimen artifiziala entrenatzeko erabiltzen dituen datuak historian oinarritzen da. Eta historian, hau da, Googleen zeuk ere datu historikoak bilatu ditzakezuez. Baina gauza da, datu horietan gizarte desberdintasunak nagusi badira, gauza da, adimen artifizialak datu horiek hartuko dituela eta ez dakiela, ez dau jakingo datu diskriminatzaileak dien ala ez. Horrez gain, algoritmoak. Algoritmo horiek norbaitek diseinatu behar ditu. Gauza da, imaginatu, algoritmo horiek sortu dituen pertsonak, imaginatu pertsona horrek, ideologia bat daukan, ala ez. Gauza hori ere, gizakia ere hor, zehozer esana daukala. Eta horrez gain gogoratu, algoritmo horiek sortu dituen pertsonak, ideologia bat daukala, hau da, baita ere psikologia bat, kultura bat, gauzak interpretatzeko joera bat, gauza da, algoritmoek gizakiak sortzen ditugula. Eta gizakiak, ja hortik interpretazio bat daukagula, ere datuak kutsatu ditzakegula. Badakizue gizakion eskua beti ere hor dagoela. Horrez gain, adibide gehiago, aurpegi ezagutza. Sistema batzuek zailago dute azaltonu ilunagoa edo argiagoa den ikustera. Beraz, imaginatu hor, diskriminazioa egon daitekela gure azalaren kolorean. Horrez gain, kontratazioa, hau da, sexua eta arraza. Ia kutsatuta badago, algoritmoa kutsatuta badago, kontratazio prozesu baten datuak hartu eta datuak kutsatuta badauz, sexua eta arraza kontuan izango ditu eta imaginatu, gizon hartuko dut emakume hartu beharrean, edo pertsona iluna hartu beharrean, pertsona zuria hartuko dut. Osasunean, hau da, imaginatu, gaixotasun batzuk besteak baino arraroak dira. Beraz, imaginatu zu gaixo zaudela, baina imaginatu gaixotasun arraroa duzula. Beraz, horri buruz informazio gutxiago egongo da. Beraz, iak informazio gutxiago izango du zeure gaixotasun horri buruz eta diskriminazioatzeko aukera izango duzue. Baita ere, justizia penalak, imaginatu, atxiloketen datu historikoak, imaginatu, pertsona beltz gehiago atxilotu dituztela estatu batuetan, pertsona zuriak baino, baia hortan oinarrituko da zeuri erantzun bat emoteko. Beraz, gogoratu,
ia datu basetan oinarritzen dara. Ondorioak desberdintasunak, hau da, desberdintasun sozialak, diskriminazioa eta azken finean bai zeuk eta bai neuk ian oinarritzen garenean zeozer topatzeko edo arazo bat ebasteko emaitza okerrak edo iragarpen okerrak. Horrez gain, gauza gehiago, datuen pribazitatea eta segurtasuna. Gogoratu, mende honetako guztion kezka. Zer gertatzen da geure datuekaz. Gauza da, adimen artifizialak datu base handietan oinarritzen dela. Hau da, handietan, imaginatu, internet guztian, sare osoan. Beraz, non dago arriskua, bai, zeure datuak edo neure datuak hartu egingo dituela eta datu horrekaz zer egingo du bai zeure edo nire datuekaz, izan ere askotan olako segurtasun arrakalak egon daitezkela, hau da, fallos de seguridad, eta orduan zer gertatzen da geure datuetaz, hortxe ere kezka. Arriskuak, datu bilketa masiboa. Hau da, datu bilketa masiboa, baina datu pertsonal bilketa masiboa. Ez dakit nongo historiaren datu bilketa baizik eta datu pertsonal bilketa masiboa. Horrez gain, informazioaren erabilera okerra bai, datuak bereganatu bai, baina datu horiekaz, zer egiten du inteligentzia artifizialak datu horiekaz? Eta are gehiago, adostasun eta informazio falta, mesfidantza, deskonfiantza, hau da, datu horiekaz, zer egiten du adimen artifizialak geure datu pertsonalegaz? Horze guztion kezka. Eta kezka eta gaur egungo erronka. Nola babestu? Azken finean gauzak ez dauz inoiz oso argi. Nola babestu? Arautegia bete egin behar du adimen artifiziala. Hau da, ziurtasun bat izan beharko du adimen artifizial aplikazioak legea betetzen duen ala ez. Horrez gain, erabilera etiko eta gardena sustatu. Bai, ia erabiltzen dugunak eta ia sortzen duten diseinatzaile, garatzaile edo programatzaile. Hau da, erabile etiko eta gardena. Pribazitate tresnak. Hau da, zeuen mugikorretan adibidez, ia aplikazioak erabiltzen badituzue, konfiguratu aplikazio horietan pribazitate tresnak. Eta gogoratu, mugatu zeuek partekatzen dituzuen informazio pertsonala. Bai nana, DNI-a, banku datuak. Hau zeia, bakoitzaren arabera izaten da. Beraz gogoratu, mugatu zeuek partekatzen duzuen informazio pertsonala. Eta horrez gain, enplegua adimen artifiziala eta enplegua lan merkatua. Gogoratu, adimen artifizialagaz gero eta lan gehiago automatizatzen ari direla. Eta horrek aldaketa ekarriko duela. Ekarriko ez, aldaketa gure artean badagoela. Nazioarteko diru funtsak adierazi berri du mundu osoko lanpostuen 94%an eragina izango duela adimen artifizialak. Izan ere, lanpostu asko ordezkatu egingo ditu. Beste batzuk osatu eta lanpostu berriak sortuko ditu. Zergaitik lehen, gizakiaren eskua behar zarako, gizakiaren eskua. Baina gaur egun
automatizazioa gora eta bera, lan asko automatizatu eta makinak burutu egiten dituelako. Arazoak, lanpostuen leku aldatzea, deslokalizazioa, hau da, lehen imaginatu enpresara joaten zinela, orain enpresan makina jarri dute, zeu etxean lanean, eta enpresan badago makina bat, zeure lana burutzen duena. Alborapen algoritmikoa, empatia falta, pribazitate gutxiago, mendekotasun teknologikoa, erronka etikoak, lehen aipatutako erronka etikoak, zibererasoen aukera, hau da, pirata informatiko edo eraso gero eta gehiago, eta ezusteko arazoen konponbide gutxiago. Imaginatu enpresan zaudela eta batean arazo bat duzuela. Berehala konponduko duzue. Makinak arazo gehiago izango ditu ezustekoen aurrean. Eta zein lanpostu desagertuko dira, edo estadistikek edo adimen artifizialak dio, imaginatu, interpreteak eta itzultzaileak, historialariak, bidaiarien laguntzaileak, salmenta ordezkariak, idazle eta egileak, bezerentzako arreta zerbitzuak, programatzaile asko eta asko, telefono operadoreak, gaur egun, zeuek ondo dakizuen moduan, telefono operadore asko eta asko ez dira pertsonak, baizik eta robotak. Bidaia agentzia txartel salmenta, irrati esatari asko eta asko. Gaur egun askotan, imaginatu irratia entzuten zaudela. Askotan baliteke bestaldean pertsona bat egon beharrean makina bat dagoela, robota dagoela, irrati esatari moduan. Eta hurrengo galdera luzatuko dizuet. Guzti hori danei, prest al zaudete profesionalki birziklatzeko? Hau da, denbora berriak, lanpostu berriak, birziklatzea. Imaginatzen alduzu robot bat lankide moduan izatea, hortze beste galdera bat. Mende honetan, bi galdera horiek kontutan hartu behar ditugu, aintzakotzat hartu bat dituzue. Izan ere gogoratu, automatizazioa, robotak eta adimen artifiziala, bai industrian eta toki guztietan. Izan ere, 3 lanpostuetatik bat, langile batek egingo baititu. Beraz, hortze galderak. Gaur egun galderak danok egin behar ditugu, geure buruari, bai zeure, bai neuk zein edonor. Beraz, gogoratu, prest al zaudete makinekin lehiatzeko, prest al gaude, hau da, automata batek gure lana burutuko aldu, laster, nor daki. Beraz, gogoratu, erronkak asko direla. Horrez gain, gauza asko dira, Beraz, gogoratu, alde iluna handia dala. Mehatxu zibernetikoak hau da. Gero eta zibereraso sofistikatuagoak. Phishing, malware, hau da, ingenieritza sozialeko gero eta eraso asko eta asko. Azken finean gogoratu, 3 adimen artifizial mota dauz arazo honi dagokionez. Alde batetik, egunero erabiltzen dugun aplikazioak, Siri, Alexa, ChatGPT, Copilot, Gemini, horiek egunero erabiltzen ditugu. Eta ez dago inongo arazorik, baina gehiago dauz. Hau da, arrisku handiko AI sistema. Hau da, osasuna eta segurtasuna. Hau da, gailu medikoak, prestakuntza gailuak, langileen hautaketa egiteko gailuak, prozesu demokratikoak edo hauteskundeetan erabiltzen diren gailuak. Baina horren gainetik
debekatutako AI sistemak, hau da, bideo, irudi eta albiste faltsuak. Imaginatu batean, olako politikari bat pantailan ikusten duzuela zeozer adieraziz. Baliteke, adimen artifiziala dala medio, aurpegia bai, berea da, baina ahoskera eta berak esaten duen mezua faltsua izatea. Eta hor ere, arazo bat daukagu. Azken finean, pirata informatikoek aholtasunak dala medio, gure aholtasunak bilatu egiten dituzte, baina modu sofistikago batean. Azken menean, adimen artifiziala, tresna gisa erabiltzen dute, spam, phishing, smishing, SMS, eta gero eta eraso gehiago. Baita ere, produktu faltsuak saltzeko iruzurrak, eta horren gainetik desinformazioa da. Testu, irudi, bideo eta audio faltsuak. Beraz gogoratu gaur egun, interneten edo sare sozialetan zeozer ikusten dugunean, berau bereganatu baino lehen, birritan pentsatu. Izan ere askotan faltsua izan litzaketelako. Hor adibidez, hori da, albiste faltsuak, fake news dalakoak, deepfake dalakoak, azken finean, desinformazioa, gezurra. Beraz gogoratu, albisteak ikusten dituzunean, birritan pentsatu. Izan ere askotan faltsuak izan litezkelako, fake news dalakoak. Horrez gain, ahots jakin, hau da, gure ahotsa klonatzeko aukera daukate, eta baita ere deepfake dalakoa, hau da, ahotsa eta baita ere aurpegia. Beraz gogoratu, olako amenaza zibernetiko eta virus zibernetikoak gero eta harago doazela. Horrez gain, sare sozialak erabiltzen badituzue, profil edo perfil basuak, faltsuak sortzeko aukera. Hau da, sare sozialetan perfil faltsua sortu eta mezuak bidali. Gauza gehiago, lineako zita iruzurrak, iritzien manipulazioa eta laguntza teknologikoko iruzurra. Imaginatu egunen baten, telefonoz deitu, Microsoftetik deitzen zaitu, zeure ordenagailua txarto dagoela adieraziz. Faltsua. Azken finean, pirata batek sortutako virus informatikoa baino ez da. Zeure datuak bereganatzeko. Eduki faltsuak. Egunkarietan ez, sarean, interneten, iruzurra, difamazioa eta azken finean manipulazioa. Tekstu, irudi, bideo edo audio faltsuak. Beraz gogoratu, gero eta eduki eta faltsu gehiago sortzen ari direla. Eta gaurkoaz pizkanaka bukatzeko gardentasuna, transparentzia. Hori da adimen artifizialaren gaur egungo erronka nagusia, hau da, transparentzia edo gardentasuna aurkitzea. Izan ere, gogoratu, gardentasuna, azalgarritasuna, etika eta erantzunkizuna, pribazitatea, diskriminazioarekin bukatu eta norbait, ez dakit nor baina norbait, iaren atzean egotea. Kontrol bat eraman ahal izateko. Beraz, funtsezko kontzeptuak, segurtasuna, eraginkortasuna, diskriminazioa ekiditu, pribazitatea eta datuen kontrola, gardentasuna, giza gainbegiratzea edo kontrola, eta etika eta oinarrizko eskubideak. Horrek dira gaur egun adimen artifizialaren erronkak. Beraz, horren atzean
Europar Batasunak adimen artifizialaren inguruko legea izan ere, arriskuetan oinarritutako erregulazioa zertarako bai zeu eta ni salbu egoteko eta adimen artifiziala arriskurik gabe erabili ahal izateko. Eta horretarako etengabeko egokitzapena eta guztion lana, elkarlan globala. Labur bilduz, gogoratu, gaurtik aurrera adimen artifiziala erabili ez duzue arazorik izango, baina gaur arte azaldutakoa kontuan hartu, aintzakotzat hartu, izan ere bizitzan erabili bai, baina erronkak eta arriskuak ere kontuan hartu behar dituzue salbu egoteko. Eskerrik asko gaur gugaz egoteagatik, zuzenean, gogoratu kazetagunetan gaudela, baita ere sare sozialetan, eta astero kazetaguneak erronka berriak jarriko dizkizuela. Egun ona izan dezazuela eta laster arte!